Oraingo legealdiko erronka dugu dudarik gabe, gizarte zerbitzuen euskal sistemaren prestazio eta zerbitzuak garatzea, arautegi berriak suposatu baitu, udalek, Eusko Jaurlaritzak eta Foru Aldundiek bezala egokitu behar izana prestazioak eta zerbitzuak pertsona guztiei helarazteko beraien eskubidea direlako. Horrela nahi izan dugu espreski adierazi gure udaleko 2016-2019ko legealdi planean gainera. Ildo horretan, getxo esfortzu garrantzitsua egiten ari da, zerbitzu eta prestazioen kartera berrira, pasaden abenduaz geroztik unibertsala danera egokitzeko, pertsona erabiltzaileentzako jokatzeko oinarrizko esku hartze eta arreta prozedura zehazten duena hain zuzen ere gutxienekoa. Egoera horrek suposatu du erakundeak esfortzuak egiten ibiltzea zerbitzu berriak abian jartzeko edota egun daudenak egokitzeko. Egoera berri horri herritarrengana hurbiltzea beharrezkotzat jo dugu